Daniel, coge. Muy bien. Bueno, venga, venga, que tengáis buen paseo, venga, agarra, venga. Adiós, chicos. Txakurrak motivazio moduan erabiltzen ditugu, ez dira, haiek hemen egiten dituzten beste aktibitateekin komplementatzen dira, eta motivazio moduan da. Hau lortzen baldin baduzu, gero txakurrekin honen zara, eta honen bidez lortuko ditugu gauza pilo bat. Daniel, coge. Muy bien. Con la otra mano. Con la otra mano. Daniel, con la otra mano. Pasa bat nabaritzen da, ikusten da, haiek hurbiltzen dira, batzuk beldurra duten, oski, beti bezala, baino nabaritzen da, elkartasun handia daukatela, eta haien artean oso harreman ona dagoela, beti. Formak lantzen ditugu, empatia, kolorekin lan asko, haien arteko harremanak, eta holako gauzak. Manta txakurraren zeregina ikusten ari zareten hau da. Lasai eta erlaxatuta egongo den txakurra behar dugu, geldirik egongo dena. Hemen kontaktua lantzea bilatzen dugu. Bihotz taupadin bidez, ilarekin eta beroarekin. Eta benetan ikusteko pasada bat da, zen umeak espastizitate asko, bere txakurra gainean botatzerakoan, erlajazio nivel batera llegatzen dira, eta eskuak irekitzen dira, erlajazioa nabaritzen da gorputz osoan zehar, eta ikusteko oso berezia da eta polita.